Lauburua, lau buru biribilek osaturiko ikur ezagun eta kutxuna da. Bere jatorri eta esanairen inguruan galdetuzkero, zenbat buru, hainbat aburu. Nafarroa Beheran eta Lapurdin aurkitu dituzte euskal lauburuen arrastorik zaharrenak, duela 200 urtekoak. Geroztik, ilarriak, kutxak eta atezein leioburuak apaindu ditugu lauburuz. Lauburua euskal iruditeria kolektiboaren adierazle bihurtu da aspaldi. Lepoan daramate batzuek, azalean tatuatuta besteek. Eta lekurik bitxienetan ere agertzen da. Artelan ezagunenetan zein dendetako erakusleioetan. Ez da harritzekoa, lauburua gure identitatearen ikur misteriotsu bezain magikoa da. EITB, gizarte transformazioan ekinean.